erabakita, noa zure deitura, herri osora iristen zara, zauden guztion eskura. 28 urte pasata, mila aldeko lotura, jertze polita osatzekoaz, ez bedieten jostura. Jertze polita osatzekoaz, ez bedieten jostura. Lehendabiziko urte haietan, 15 eroko lana, geroztik berriz astero zatoz, egun arte gure gana. Nunbait badago zerbitua eta, nunbait bada zerren sana. Iturritxo bat badago hemen, inoiz agortzen ez dana. Iturritxo bat badago hemen, inoiz agortzen ez dana. Gogoaz eta ilusioaz, atera nahian aurrera, sortu zintugun atzean utziz, ez dakizen bat bilera. Lehendabiziko aldizkaria, heldu zenean gurera. Orduan ezen asko usteko, gaur arteko ibilera. Orduan ezen asko usteko, gaur arteko ibilera. Milagarreko alea ere, aste honetan guregan, lehenbizikotik milagarrena, denbora pasada egan. Noa ua eta noa ua, herriaren esan eran, eta honena ez dakigula, nola nora iritsiko beran. Eta honena ez dakigula, nora iritsiko beran. Patroian txanda iritsi zaigu, 10 urte eta gerora, irten denari eskerrak eman, sartu denari gogora. 2000 aldean bila, arraunean boga-boga, luze berean segi dezagun, hartu gabezia boga. Luze berean segi dezagun, hartu gabezia boga. Ta 2000 aldeari, horren begira jarriak, ospakizunak izango dira, orduan izugarriak. Bertsoak nik ziurtatzen ditut, jakin dezan da herriak. Gonbidapena jaso ala ez, jarriko ditut berriak. Gonbidapena jaso ala ez, jarriko ditut berriak.